Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon asteburunetan bainu jantzian ibili zaretenok, atera berriro neguko arropa elurra omen dator Euskal Herriko hainbat txokotara. Eta euria eta hotza beste hainbat txokotara. Beraz, badakizue, bek barruan goxo gongo zarete. Zeinen ederra izango den bai. Gu harremanetan gaude zozketaren irabazleekin dagoeneko. Beraz, bigarren kafeko ordezkariak han izango ditugu. Esan zer kanta egin dizuten, zein gertu gauden, sentitzen alden, amaiurren. hori diote baikorrin ere mugalari hoie. Mendikate honek lotuta, zure zaurian irea da, ta kantu hau biona. Ordezkaria beharko ditugu bai gutako inork ezin baitu joan. Batzuk lanbetuta, besteak Euskal Herritik kanpo. Beraz, gaur gure jaialdia antolatzea erabaki dugu. Bada ezpada peio ez aserretu, Gure jaialdia hipotetikoa da. Ez dugu kontraprogramaziorik egin nahi. Egin dezagun gure jaialdiko gonbidatuen zerrenda. Gaurko efemeridei erreparatuta goizean goiz hasiko da gure festa, ozer? Bai, noski. Eguna zukutu behar dugu. Beraz, jaialdia goiz hasiko da. Egun sentian. And I said, Gaurko egunez jaio zen ahots ederronen jabea edo erabiltzailea edo ez dakit nola deitu. Nora Jones, estatu batuar, konpositore, abeslari eta piano jotzailea, soul, jazz eta countryan hasten ditu bere ahots leun eta berezi horrekin. Come Away With Me lehen diskoarekin 8 Grammy sari lortu zituen. Eta Billboard musika aldizkariak Jones 2000 markadako jazz abeslaririk onena izendatu zuen. Gainera, hainbat pelikuletan parte hartu du. 2007an Wong Kar-wairen My Blueberry Nights filmean egin zuen bere debuta. Ez da hasiera makala. Hala ere nahiago du musika zinema baino. Aipatu dugun Come Away With Me ura izan zen lehen diskoa, baina beste 7 disko argitaratu ditu ordutik. Come away where they can't tempt us with their lies. And I wanna walk with you. Adam Levy gitarra jolea izan zen bide lagun hasierako disko haietan Come Away With Me, Feels Like Home eta Not Too Late diskoetan zehazki gero, taldea utzi zuen bakarkako ibilbidean aritzeko. Nora Jonesekin ibili aurretik beste abeslari batzuekin aritu zen, besteak beste Tracy Chapmanekin. Gaurko egunez jaio zen Tracy Chapman, Clevelanden Ohioan. Abeslari eta abesti idazlea da. Oso abesti ezagunen egia zior entzun dituzuela Fast Car, Crossroads edo Talking About a Revolution abestiak. I got a plan to get us out of here. Been working at the convenience store. Managed to save just a little bit of money. Won't have to drive too far. Just cross the border and into the city. You and I can both get jobs and finally see what it means to be living. Musikari izateaz gain, ekintzailea izateagatik ezaguna da oso. Giza eskubideen aldeko kontzertu ugaritan hartu du parte. Tartean, Amnesty Internationalek antolaturikoetan, Nelson Mandelaren omenezkoetan, Hego Afrikako apartheidaren aurkakoetan, edo Iesaren ingurukoetan. Beraz, baditugu gure jaialdiko lehen bi kontzertuak, Nora Jones eta Tracy Chapman. Beste emakume batekin jarraitu behar dugu. Gaurko egunez jaio zen Astrud Gilberto, bossa nova, samba eta jazz abeslari eta margolari brasildarra.
1949an Joao Gilberto Bossanovako lehen gitarristarekin ezkondu zenean murgildu zen musikaren munduen. 1973an New Yorken zegoen senarrarekin, Antonio Carlos Jobim pianista eta kompositorarekin, eta Stan Getz saxofoi jotzaile estatubatuarrarekin, anari baiziren jazaren eta bossanovaren arteko fusio disko bat grabatzen. Momentu hartan Joaoren eskariz Astrudek estrofa batzuk abestu zituen, eta bere ahotsa inbeste gustatu zitzaien diskoan parte hartu zuela, baino badakizu ezer, kredituetan ez dela agertzen. Oh, but he watches so sadly. How can he tell her he loves her? Yes, he would give his heart gladly. Baina, Garota de Ipanema abestuz lortu zuen arrakasta. Handik aurrera mundu osoan ezaguna gintzen, eta ibilbide artistiko luze bat ekin zion. Beraz, orain bai, hortxe, gure goizeko kontzertuen zerrenda, Jones, Chapman eta Gilberto. Arratsalderako ez dakit, joko dugu beste estilo guztiz desberdin batera? Venga, rapera adibidez, gaurko egunez jaio zen Stanley Kirkbarrel edo Quentin Leo Cook izen horiekin agian ez duzu ezagutuko, baina MC Hammer esaten badut, rap abeslari eta dantzaria oso ospetsu izan zen edo egin zen 1980ko hamarkadan You Can't Touch This abestiarekin. Bai, abestiarekin eta galtza zabalbon batzuenkin. Hammer izena dute galtza horiek bere omenez. Beraz, zorionak MC 60 urteak ondo ospatu ditzazula. I told you, homeboy, you can't touch this. Yeah, that's how we living and you know. Berriro dugu Oiuri olatuaren aparrean, baina jaialdiaren amaiera iristen ari da. Eta zen izango da azken kontzertua? Tira, juergazaleek direnak jakingo dute. Ordu txikitan tabernak isten dituztenean musika tristea jartzen dutela jendea etxera bidaltzeko. Horixe egin beharko dugu, abesti lasai bat jarri. Badakit, Eric Claptonen Tears in Heaven. Hori baino gauza triste horik. Esango nuke. Would you know my name if I saw you in heaven? Would it be the same if I saw you in heaven? Gaurko egunez jaio zen Eric Clapton 1945ean rock eta blues gitarra jotzaile eta abeslari ingelesa da Clapton. Slow Hand izenez ezagutzen dute, euskaraz esku motel edo esango genukeena. Eric Claptonek The Yardbirds, The Blues Breaker, Cream, Blind Faith, Delaney and Bonnie eta Derek and the Dominos taletan jodu, baina gaur egun bakarrari bezala jotzen du. Zaila da jakitea zenbat diskotan parte hartu duen, hainbeste dira eta hori bai, berriena Happy Christmas da, gabonetako kantekin egin duena. Ez dugu gabonen kantari jarriko, Ez, lasai martxoan gaude eta gainera, badakizu zer, Eric Clapton historikoa da bai, baina talde bat azu zaigu, gure jaialdirako. Iker Martinez eta Zaldi Errenak. Iker Martinez eta Zaldi Errenak izango ditugu gaur gure set akustikoan. Ea zer kontatu eta zer kantatzen diguten? Doinuetatik aratago tartean Maite Goñi elkarrizkatu dugu. Maite Goñi euskal jakintza. Egarako prestatzen ari ginenean laguntza galanta izan zen. Eta oso gai dotore bat aipatu behar dugu. Bertsolari Special Tribute San Franciscon egin duten ekitaldia izan da, eta han izan dira Sebastian Lizaso, Xabi Paia, Mercedes Mendibe, Aitor Mendiluze, Todora Zurza, eta beste hainbeste, baino azken bi hauekin hitz egiteko aukera izango dugu. Nahi duzun doinu eta neurrian, Inigo. Martxoak du 30. eta Ozeanoan barrena. Kontatu eta kantatuko dizuegu, angertatutako dendena.
Martxoak 30 ditu gaur eta asteazkena da, ena honi bertxotarako. Zuekin Jaun Andreo bere kamiseta kolekzioan beste berria ekarri du, eta ez da berria, baina guk lehenengoz ikusten dugu. Guk lehenengoz ikusi dugu gaur. Bai, nik ez dut ezagutzen. Iñaki Lasaitura, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Ondo? Earki. Ondo? Earki, beti. Maravilla. Uda berria goibeldu da eta goiurik ere soinekoa goibeldu du dazken eruntz goiuri ez eizarandia. Zer dun? Ai, ez zait gustatzen bapateko eguraldi triste hau. Gauzat esango dizute, Iker Martinez eta Zaldierrenak bada eguraldi goibel honekin gozo eta sakon entzuteko moduko taldea, edo behintzat dazken diskontan giro horretan dabiltza. Izketan ari zeizen hau Inigo Asensio Elurbide, gaur bigarren kafeak 379 ditu. Hau ere zenbaki ederra da, ze 3 bederatzi eta bederatzi 18, 8 bat bederatzi, dena 3ko konpasean dijoa. Eta arratsaldeak dagoeneko 4 ditu. Gaur martxoak 30, bihar azkena izango du 3. hilabeteak, 3 bidire 3 bederatzi. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera. We don't talk about Bruno, but it was my wedding day. We were getting ready and there wasn't a cloud in the sky. No clouds allowed in the sky. Bruno walks in with a mischievous grin. You're telling the story. Eta saioa hasteko 4 minutu eta 12 segundu ditugu honetan, Gorka Santesteban jauna. Zorionak! Zorionak, Gorka! Zenbat eroidia, Gorka? 31? Badoka Gorka Goierrikola beti gazte puntu bat, Ez dut pentsatu nahi ze ospakizun puxka, presatuko zuen Gorka gaur asteazkena gainera txanpartu ostegun, ostira, larumat eta igandea, 5 eguneko ospakizuna bintzat egiteko moduan da, Bai, aprobetxatzen bali madu, gaur hasi eta goiuri bezala olaturen aparran jarri eta Zein da zuen maite duta, prestaldu zue? Nik bai, Seguro? bai. Vale. Ba, begira, nire maite duta da, bueno, behin eta berriz errepikatzen gabiltz Will Smith eta Chris Rocken artean gertatu dena, eta edabideetan, sareetan, leku guztietan, ba, ez dakit, pertsonak gehienek, ba, euren iritzea eman dute. Eta guk ere horixe egin genuen. Baina, hainbeste itzen gindu hortaz, ez dugula itzen benetako garaia, ez? Eta benetan Oscar sarietan egon diren momentu txiki-poli horietaz, adibidez, zer esango nuke, ba, adibidez, Encanto pelikulako abestiak abestu zituztela, eta zoragarriak direla. Edo Beyoncék King Richarderako egin duen abestia kantatu zuela, edo lehen da biziz historian aktoren gor batek Oscar saria jaso duela, edo Jane Campionek zuzendaritza saria irabazi duela, 3. emakumea da sari hori. 3 zenbakiaren eguna hor. Numerologiaren asunto honek txundituta nauka. Orduan, beraz, gertatu dira gauza eder asko, itzalpean geratu direnak Will Smithen eta Chris Rocken kontu honengatik, beraz, banik maite ditut gertatu diren gauza honak, eta horiek aldarrikatu nahi ditut, eta bide batez, abesti hau zoragarria dela. We Don't Talk About Bruno izena du, Encanto pelikulako da, Lin-Manuel Mirandak egin ditu abestiak, eta pelikula zoragarria da, eta ba, ez dakit batzuk deitu diote Disneyen Macondo. Eta ikusten baduze pelikula oso divertigarria da saiatzea 100 años de soledad liburuaren erreferentziak topatzen zeba daude. Eta gian ikusi dituzke zor tximeleta hori batzuk, eta
gauza asko paretetan, eta... Bueno, oinarrituta dago, ez? Pixka, oso modu librea noski, hori da, baina bai. ideia bat bintzat hartuta badago. Bai, eta gero badaude referentzia zuzenagoak iskutuan. Beraz, animatzen zaituztet, enkantu ikustera. He told me that the life of my dreams would be promised and someday be mine. He told me that my power would grow like the grapes that thrive on the vine. Oye, Mariano's on his He way. told me that the man of my dreams would be just out of reach, betrothed to another. It's like I hear him hey, sis. I want not a sound out of you. Iñaki, zein da zure maite duta? A ber, anekdota bizkor bat kontatuko dut. Astelenen jo nintzen Julieta Venegasen kontzertua ikustera Mostin, eta, bueno, bakarrik jo nintzen, ez nekan konpainarik, kontzertua zazpiterritan zen, eta hor txasaldu nintzen nik, denborakin justu, baina gehiagi itxoiten egon etzoteko kursaleko batean. Aizan jendea kursalera sartzen, nik erakutsi nuen nire etiketa, errorea mantzun, bilatu zut esan entzun. Bueno, ondo dago, lasai, aurrea, zu gero ziezuta, nik gero ziet. Aurrea, sartu nintzen kursalera, eta jartzen A, B, C guneak, eta nire gunea zen anfiteatro. Bueno, bakit goran dala, gorak igotzen jungo naiz. Igo nintzen goraino, laguntza eskatu nun, hau ez da, hemen, hau zakit. Bueno, bosgarren fila jetxi gurekin. Azten naiz geizten, eta repente ikusten dut hor preparatuta, gaina eta 28, 29 ja timbra jotzen naizien, eta hor orkesta bat pres eta dena, eta zan orkesta sinfonikoa, Euskadiko orkesta sinfonikoa, Aino Artetarekin. Ara? Eta gatu nintzen horrela, bilatu zen, barkatu mutiko, baina hau Victoria Eugenian da, eta kursalean zaude. Eta hartu nun, eskerrak gertu daudela, 19 eta 35 eseri nintzen nire lekuan, eta eseri eta orduan hasi zen Julieta Venegasen kontzertua. Eta bueno, ez da hori maite duta da, baina bada jendeari anekdota kontatza pasatzizkidaren gauza xeleberekin, eta nire buruari pixka bat barre egitea gauza hauekin. Nik maite dut peloteo pixkatien behar dut. Oi, bai. Bai. Oi ondo dago. Hori ondo dago. Los hinchafes da? Bai, nire maite duta da, atzo aspaldiko partez jarri nintzen harremanetan, boizin, airagun ezagututako hainbat jenderekin. Bueno, personatekin konkretuki, azken aldien ibili naiz beste batzuen atzetik, gaina badakit hor saria jaso dituela, danan sotegik, eta harrapatzen dugun, eta ani gabikarekin, eta baina atzo gure hurrengo gonbidatu den batekin aritu nintzen, eta ez dakit pasadira nik euskera munduan grabatu eta bertan estrenatu nuenetik, ez dakit, 6-7 urte, eta orduzkeroztik enintzen, todora zurtzarekin izan, baina atzo bideo deiez elkarra agurtu, eta, bazirudien denbora etzela pasa, eta egia esan ilusio berezia egin ziten jakitea, boizin konkretuki, baina orokorrean ez diasporan eta Euskal Herriko mugetatik oso urrun nola jarraitzen duten euskalduntasuna elikatzen, euskaldun giroan bizitzen, euskara sustatzen, naiz eta lanak ematen dituen, ez ditu emango hemen ere ematen dizkigu, normalizazioa gainbeste burua uste, baina bai, poza edarra mantziten eta jakitea hor indartsu daudela eta badagoela oraindik jende gaztea, ona atorrena bere arbasoen hizkuntza ikastera eta ara bueltan euskeraz egiten duena, eta han bas bloken boizin bat sentitu daiteke Euskal Herriko txokoren batean bezala, euskera entzuten da zerbait, akaso ez nahiko luketen bezain beste, baina bat sentitzen da etxetik gertuago, eta egia esan, eurekin berriz ere harremanetan aritzea gauza ederra da, eta horitan ere maite dut. Eta noski pelote honen bestaldean gure hurrengo gonbidatua dagoela jakinda, ze esango dizuet, agurtu ere egin beharko dugula bera, eta hementxe segituan, berak gu entzuteko moduan izango dugu. Todora Zurtza, arratsaldeon edo egunon, han goizian goizabiltza eta. Hori da, egunon, arratsaldeon, eskerrik asko inigo, gonbidapena erengatik. Ondo altzara? Primeran, hementxe eguzkia arpegian daukat pixkat, honek esnatuko nau. Irudia bukolikoa dela, hemen Euskal Herrian orokorrean ez dakit akaso naparroa egualdean euskirik izango den, baina bestela nahiko giro goibela dugu,
eta tira, enbidia puntu bat ematen diguzu. Telefonaren bestaldean dugu, pentsa nola diren gauzake, bideoz ikusten dugu hor etxean gertu, Todora Zurtza boixin, eta Gipuzkoako hiriburuan uste dut Donostian dela Aitor Mendiluze, eta hau telefonaren bestaldean dugu. Aitor, arratsaldean eta ongitorri bigarren kafera. Bai, arratsaldean, haupa denoi. Bueno, hemen lotu ditugu dagoeneko Euskal Herriko hainbat puntu, eta Euskal Herriko, 8. herrialde horren beste puntutxo bat, eta aritu behar dugu zuekin, eta gure entzuleekin, bertan izandako omenaldi eta bertso saio berezi baten inguruan. Martxoaren 12an, bertsolari Special Tribute ekitaldia antolatu zuen North American Basque Organizationek, San Franciscon, Kalifornian. Prestatutako txantioietan omenaldi berezia izena jarri zioten, eta halaxe izan zen. Graciana Alfaro, Jesus Arriada, Joni Kurutxer, Martin Goikoetxea eta Jesus Goñi, estatu batuetan errotutako bertsolariak, omendu nahi izan zituzten. Urte luzez, North American Basque Organizationenkin egindako lanaren aitortza gisa. Omenduak bezain bereziak izan ziren gonbidatuak. Sebastian Lizaso eta Aitor Mendiluze bertxotan, Todora Zurtza gai jartzaile lanetan, Jose Maia Olaetxe aurkezle gisa, Xavier Paia itzulpenetan eta Mercedes Mendibe akordoiarekin. Eta noski bertso saio berezia izan zen, zue badakizue Goiuri Iñaki ze gertatzen den 2, 3 edo 4 euskaldun jatetxe batean afalostean ordaintzeko ordua iristen denean? Ui, burruka. Galdetzen badiete Todora Zurtza eta Aitor Mendiluzeri zeinentzat izan zen bereziagoa bertso saio hau Euskal Herritik gara joandakoentzat edo han zeuden eta Euskal Herriko bertsolariak jaso zituztenengat, uste antzeko zerbait gertatuko dela. Todora, Aitor, zeinentzat izan zen bereziagoa? Guretzat esango nuke Sebastian eta biontzat oso esperientzi polita, berezia, nik banuen Martinen ezaguera, beste bertsolariak entzutez bakarrik ezaguten dituen, eta egia esan beraiekin oholtzan egotea, eta aurretik eta ondoren ere bai, tarte batzuk partekatzea, plazera handi bat. Todor ere ezaguten nuen, lehendik, bera ere bertsolaria da, eta zizurkiren sari bat irabazi zuenean ezagutu nuen, eta plazera handi bat, egia esan, zorte handi bat. Neuke, onartu beharra dukat, asko sufritu nuela, ez tarririk gabe ditzen nintzen gazkineko aize girotuaren ondorioz, baina bestela plazera handi bat. Hobeto sentituko bazara, Aitor, nik neuk ere, bizitzan behin sentitu dut ahotsik enuela, bat ere, eta hegazkin batean bidai luzea egin eta aire girotuaren ondorioz izan zen, beraz, uste dut nahiko gaitza izan zenuela, baina moldatu zinen eta gero entzungo ditugu, saio hartako hainbat bertso, entzun eta ikusi, ze Todorrek helarazi dizkigu hainbat bideo, baina Todor zuri ere galdetu behar dizugu, Aitor eta Sebastian entzat berezia izango zen, badakit nik neuk ere zer den, diasporari itxi eta euskal giroan hartatu izatea, baina zuentzat ere berezia izango zen noski, halako bi bertsolari zuen artean izatea. Bai, ekintza guztia izan zen berezia, orain dela 2 urte egitekoa zen ekintza, baina noskia virusa, pandemia biritsi zitzaigula eta beratan berautzi behar izan genuen, eta jendea benetan gogoz zegoen saio hau ospatzeko, eta noski Sebastian Lizaso eta Aitor Mendiluze gure artean izatea, ez da onzanen gaberdiko ez dula, ez da, eta benetan izugarrizko poza. Aitorren nik esan nion, eta berak beti esaten ditut, utzi Todor, plaka goza, baina niretzat hori da, Messi eta Maradonakin egongo banintz bezala, ez da futbol kontutan, eta benetan saio politi izan zen, borobila atera zen, nik ez aramatzat hainbeste urte ere hemen Ameriketan, Ipar Ameriketan, dira orain ia 7 urte, eta hangokoak esan zaten ez, benetan urte guzti hauetan egin dugun saio borobilina izan da hau, eta alde hortatik denak oso pozik atera ziren, eta ide asko eman dizkigu, aurrerantzean bertsolaritza pixkat gehiago sustatu dezakegun hemen, horrelako ekintzak eginaz, izan ere gaur egun, oraintxe ikusten dugun bezala, online eta badaude aukera asko, eta bidai luze egin gabe eta eztarri aurratu gabe agian eman ditzakegu berriro Ameriketara, hemengo bertsolariak beste modu batzutan. Todorren aipatu dut, badirela gazteak, badela euskera, Ipar Ameriketan eta munduko hainbat etxokotan,
baina bertsolaritzak estatu batuetan etorkizunik behar badu, izan behar du euskaratik eta euskararen erabilera ere, bueno, bada erronka bat, bada borrokatxo bat, eta diodan bezala ez, bai, tarteka izaten dira, gazteak ona etorri, bueltan euren guraso edo arbasoekin aritzen direnak euskeraz, baina hori ere bada lana ez, eta beharko du noski euskerak bertsolaritzakan behar badu. Bai, bueno, hori, zuk esan dezun bezala, Euskal Herrian ere erronka handia da, eta hemen, handiagoa. Hemen euskararekiko edo euskal kulturarekiko egiten den edozen ekintza ia mirari bada. Hainbeste kilometrotara, hainbeste urteren ondoren oraindik kultura bizirik mantentzea txalotzekoa da. Eta nik askotan oso kritiko izaten naiz, beti ere gauza gehiago egiteko gogoa daukalako, baina konturatu behar naiz, egiten den edo zer, naiz gauza txikiena benetazko miraria dela. Baina arrazoia daukazu, euskara bultzatzea eta sustatzea erronka handia da, eta bertsolaritza euskararik gabe ezin da, eta hor lan egin beharko da, eta baditu ideiak, baina ikusiko dugu gaztetxoei nola irakatsi euskara, eta euskara ikasten baldin badute, nola irakatsi bertsotan, ez da. Aitor, errealitatean noski Todorrek erakutsi digu edo azaldu digu, baina bertara doanak sentitzen du alako kolpea, lehenengo aldiz diasporari itxi eta euskal kulturaren indar hori ikusten duenean, ez dakit esperantza ematen duen, baina ematen du bihotzean goxotasun puntu bat, ez? Bai, dudarik gabe. Azkenean, egia esan, lehen aldiz joaten denak, nik uste, irudi oso desberdinak daramatzala buruan, alde batetik irudi idealizatu bat izan daitekena, eta beste alde batetik justo kontrakoa, ez da, aurkituko duenaren edo ez duenaren beldur bat, ez da. Eta esango nuke, realitatea, nik ikusi nuenagatik pixka bat bien artean kokatuko nukela, ez da. Idealetik badu, eta badu, hango euskaldun eduten euskara maila zoragarriarekin harritu edo, ez dakit, behar bada ez nuen hortaz hainbeste pentsatu, baina oso izun bereziak, oso euskara molde bereziak ere topatu ditut, behar bada ia hemen hainbeste entzuten ez direnak, eta esan nuke euskararekiko, eta Todorrek esaten zuen bezala, euskal kulturarekiko atxikimento de lotura duen zer nahi, mirari bat baldin bada ere, ala han parte hartzen duen jendeak ehunean parte hartzen duela, ez da bere honena eskaintzera etortzen dela, eta alde horretatik, esperantza ematen du, aurrera ere gauza egin daitezkela, beraz, mundu zabaldua daukagula aurrean konkistateko nahi baldin bada. Eta bertan, konkista horretan diharduten hainbat bertsolari, eurak komendu nahi zen ituzten, Todor, eta, eurak ere entzungo ditugu bertxotan. Hementxe, agur eskaera Todorrek egingo du, eta Martin Goikoetxe izango da, saio hortan uste dute lehenengo bertsoare bota zuena. Eta gehiago luzatu gabe, zutitu mesedez, bost bertsolariak eta haserako agurrako da. Gaurko eguna ikanpatutzera, gu heldu gera gogoti, zaio ederraiteko asmoz, saria hartuz naboti. Barrengo hitzak orain badatoz, gaur hemen gure aboti. Egun ederran oroipen ona, eraman San Frantziskoti. Egun ederran oroimen on bat, eraman San Frantziskoti. Eta noski saioko bertso guztiak enek ez entzun izango ditugu, baina Jesus Goñi eta Joni Kurutxeten agurrak ere hementxe dozkagu. Atzoren ere etorria naiz, renoko bide hartuta, lehenago ere askotan hemen nola gauden kantatuta. Poz ematen du hainbat euskaldun inguru hontan bilduta,
Arratsaldeon bandenari orain nere parte zagurtuta. Hemen txegoinit orain kurutxet. Naiz aspaldi banabilari, guk hemen dugun mundian, nehotzez naiz enisen ditu, gaur doa zori honian. Zuek denak horrotan igini, hemen gure aitzinian. Denak hemen kausitzen zaituzten, ni sortu nintzen herrian. Denak hemen kausitzen zaituzten, ni sortu nintzen herrian. Noski hemen bertxotan ikusten zaituztegu, Aitor, Todor eta aipatutako beste bertsolariekin, baina esango nuke ez, omenaldi honek bertso saio honetatik haratago izan duela omenalditik, elkar ezagutzetik, nolabait esatearren bi zatitan dagoen herri bakar horren bi bertsolari mota elkartu direlako eta hortik sortuko zirelako, zainbate, lotura eta une eder, ezta? Bai, dudarik gabe, batetik bada aitortza bat, eta bada eskerremate bat, bertsolari horien aleginari eta ibilbideari, baina bestetik noski bada bertsolaritzaren bi punta elkartzea, Euskal Herriaren bi punta elkartzea, harreman horiek estutzea, ez elkar ezautzea bakarrik, gehiago ere egoteko aukera izan dugulako, geroztik gainera bat Todorrekin eta ere beste zenbait ideia eta partekatze aukera ere bai, eta pixka bat, balio baldin badu behintzat apurtxo bat gerturatzeko edo ozean hori pixka bat gehiago estutzeko ere balio izan du, eta alde horretatik ere ederra da nola ibet sentitzea, lazo batzuk hasi direla hor sortzen eta aurrera begira, espero unak emankorrak izatea. Todor, badakite Aitor Mendiluz ere lotu duzuela, zertxo bai laguntzeko, bertso giroan, eta haren eskuzabaltasunari heldu diozuela, lagunduko du noski, Euskal Herritik ara eta handik honako lotura hauek sortzeak, bertan den zaletasun hori bultzatzeko, elikatzeko, eta gerta daitezen, ez? Horrelako emanaldi gehiago, horrelako omenaldi gehiago hemen urteen bueltan, ze beharrezkoa ere bada, ez? Euskal Herriaren hemen garen ez dakit aitortza, laguntza eta harreman hori, ez? Bai, berrezkoa da, eta egia da ni daramatzala ja urte terdi, hola saioak online eginaz, eta bertsozale elkarteak asko lagundu didala, eta ekintzonek asko lagundu digu guri, hemen Estatu Batuetan, ez geralako askotan elkartzen, eta azkenek urtetan, bi urtean, behin ere ez. Eta elkartze honekin, pixkatera ezaguera handitu dugu, bertsolari askok ez ninduten ni ezagutzen, naiztanik ezagutzen dituen, eta alde hortatik, ere bai, atiak irizkit urrengo ekintzak egiteko edo erreztasun bat emateko, eta noski Aitorrekin eta Sebastianekin, eta ere, harremana estutzeko aukera izan dugu, eta badakigu, badaukagula hor nori laguntza eskatu, eta horrelako gaina txapeldunei laguntza eskatzeko aukera izatea, bentan izugarrizko sortea da. Eta uste dut, hemendik aurrera ekintzak egiteko aukera izango dugula, nola bai, pixka bat hemen bertsolaritzat euskara sustatzeko, noski ditugun hemengo limitekin, ez da, baina uste dut, ekintza alde horretatik oso izan dela. Aitor Mendiluze, bertan bertxotan aritu bai, baina izango zenuten aukerarik, herrialdea inguruak zerbait ezagutzeko, euskal kulturak bertan zerbait trinkotu badu janerako eta edanerako kulturare bada, eta hortik ere izango zenuten, aukerarik gozatzeko, ezta? Dudarik, San Franciscoan bertan Euskal Etxenen otordu derra egiteaz gain, jarraieko egunetan ere izan dugu aukera handenen pixka multeko, txinnon eta izan ginen, eta ikaspilen eta ere bai, mai inguruan, bertako euskaldun batzukin elkartu, bersotan aritu, otordu derra egin, izaspertuak, eta askotan gainera, erreferentziak, ez da, hainbat eta hainbat persona ezautu ditugu,
oraindik ere lehen belaunaldikoak direnak, hau da hemen sortuak, Euskal Herrian sortuak eta ara joanak, eta askoren kasuan, ezagutzen duzu nere iloba, eta nere auzokoa ez dakit nor, eta bai ezagutzen dut haren bikotearen ez dakit nor, eta bueno, Euskal Herria, baita itxaso destaldere, ozenoz destaldere Euskal Herria txikia baita, eta bueno, alde horretik oso polita izan da baita ere, pixkat ikustea, urruti egonik eta aldea hain urruti, eta beti esaten da, denok ezagutzen dugula bestek ezagutzen duten norbait, eta kasu honetan ere ala gertatu da, eta bueno, horrek ere lagundu digu, eta lagundu digu zebei ere gertuago sentitzen, eta mai inguruan, behar bada konfiantza ere haunditzen edo ez dakit, gertuago sensazio horretan, bueno, erresago hitz egiten, erresago kontatzen, entzuten, eta batez ere, elkarrekin gozatzen. Todora Zurtza, diasporarentzat garai ilun xamarrak izan dira hauek, edo orokorrean, kultura harremanetarako azken 2 urte hauetan, ari zarete berreskuratzen berriz ozeanoz bestaldeko harreman horiek, eta hau poza hartzen duguna hori jakinda, jakin ere badakigu, gertukoak ditugulako aurten boixen izango dela, Euskal Dantza taldea bat, boixik jaialdia bere horretan eginez, baina ospakizuntxo bat izango dela uda honetan, eta bertan ere berriz ere izango duzuela elkar truke kultural horiek eta bizipen elkar truke horiek egiteko aukera, ez? Bai, azkeneko 2 urteak nahiko latzak izan dira Euskal komunitatean, latzak mundu guztian izan dira bezala, eta ezin izan dugu elkartzeko aukerarik izan, eta hemen elkartzen ez geranean, pixka bat ere euskalduntasun hori aztuta utziten dugu, ezta? Eta jaialdi egin behar genuen 2008an, gero 2021an, gero azkenean 2021an, eta azkenean bertan bere utzi dugu 25 arte. Orduan, egingo duguna udara honetan da urtero egiten duguna. Saninazioa ospatu, saninazioa uztailaren 31an, eta egingo dugu, esaten duguna gure jaitsua. Naizta, aurtengoan, Euskal Herritik dantza talde bat etorriko da, eta gero bai kantari bat esan didatenez, ez dakigu, saetuko gera beti bezala pilota jaialditxo bat egiten, eta nor daki agian Martin eta etortzen baldin badia onera zerbait ingo dugu berso inguruan. Baina, izango da betiko gure jaitxoa ostiraletik hasi eta igandera arte. Hitzekin gabiltza jolasean eta solasean noski, hemen naiz irratian, hitzekin ibili ziren jolasean eta harimak ere goxatuz bertso giroan duela ezain beste San Frantziskon, eta izango dira noski, baina hitzekin kantu honek, badakargu, gogorarazpen bat, eta da, hain zuzen ere, bihar arratsaleko 4:00 Amurriotik abiatuko dela 2022ko korrikaren edizioa, 22. Korrikaren edizioa, bertan izango da naiz erratia, bertan izango gara bigarren kafeko kideak, han irteran bertan, arratsaleko 3:00 aurrera, zuei, bertan gertatzen ari diren nondik norako guztiak ere kontatzeko, baina Todor, aurrekoan Ainoa Añorgarekin aritu ginen, Berlingo Euskal Etxeko kidearekin, eta kontatu zigun, nola Berlinen ere korrika izango den, eta boixin ere izango da, korrika edo korrikatxoa. Hori da, Amurrion hasi eta boixetik pasata iritsiko da Donostiara, ez da, korrika, eta guk larun batean ospatuko dugu, larun batean goizeko 11:00 elkartuko gara Euskal blok hortan, Bask blok deritzonan, eta, korrikatxo bat edo ekitaldi bat egingo dugu bai. Bertan, jende asko biltzen zarete, kostako da, ohitura pixka galduta ere, ez dakit nola dagoen boixiko euskal komunitatea oraintxe. Ikusiko dugu. Egia esan ez dakigu askotan, jendeak ere bai, korrikaren kontua ez du gehiagi kontzeptu ulertzen korrika entzun, eta uste dute maratoi bat korritu behar dutela, ez da, eta ez dute ulertzen jai bat betala, eta aitzeki badela korrikaren kontua, euskera ospatzeko, euskera sustatzeko. Ikusiko dugu, larun batean nor datorren. Aitor Mendiluze aurrera egin behar dugu, eta egia esan hemen bertsoak eta pres bagenituen, baina denborare azkari garotzen da horrelako kontuetan, izango dugu aukera, beste kafe bat hartu eta lasaiago aritzeko hemen aurrez aurre gure laborategian. Bai, noski, nahi dezenean. Besarka bat eta mila esker, Aitor. Bai, beste banatzei. Todora Zurtza eta zuri gauza bera, plazerra, egin dugu bidea eta kaso, euskal komunitatearen berri izateko tarteka baliatuko dugu, zure etxeko teknologia guzti hori eta argiztapen natural eder hori, eta tarteka boixin gertatzen ari dena ere kontatzen badiguzu, eskertuta egongo gara hemen. Zuk nahi duzunean deitu, aprobetxatu nahi dut hemen jende horrean nagoela, esateko Aitorrei 1000 esker, ematen digun laguntzaren gatik, eta zuri inigo ere bai, 1000 esker, ematen diguzun aukeragatik, guk egiten ditugun ekintza pixkat hemen jendiari azaltzeko.
Todor, besarkada batan boizin zareten euskaldun guztiei eta laizter elkar ikusteko aukera dugun, aurrez aurre Aitor ikusi duzun bezalaxe. Hori da. Izan ondo? Berdin. Aitor Mendiluz eta Todor Azurtza agurtu ditugu, egia esan plazerra horrelako bi tipo handi elkartu eta San Frantziskora, Estatu Batuetara, Boizira, Euskal Diasporara begira jartzea, baina gu korrikaren kantu honekin nora eta barrura begira jarri behar dugu, Euskal Herriaren zirrikitu guztietatik ibiliko delako, datozen egunetan korrikatan izirratian noski, bertan izango da, nondik norako guztia kontatzeko moduan. Bihar 3:30 antz izango gara, ez ahaztu, Baina noski aurrera egin behar dugu eta Iñaki Lasaetura Maite Goñirekin izan da, Doinuetatik haratago podcasta ontzeko. Iñaki, ze topatuko dugu Maite Goñirekin batera? Besteak kontatuko digu bere irratiko hastapenak. Eiba. Etzen hain erresa edo bastante desberdina zen musika jartzea garai horietan, garaizketan 80. hamarkadaz, eta Euskadi gaztan ibilizten, eta aukeratu duen abestietako bat, hastapen horiekin zerikusia du, eta doinu lasaia gustoko dituela, baina gitarra asko dago, gauza oso interesgarri kontatu izkigu. Maite Goñirekin podcasta ondu du Iñaki Lasaetura, guk bitartean, Iker Martinez eta Zaldi Errenak taldearekin soinu frogak amaitu, eta ondoren eurekin arratsaleko 6 arte, hementsi izango da gara elkarrizketa akustikoaren giroan. Geratu hor, naiz irratien. Gaurko Doinuetatik haratago saiora Maite Goñi gonbidatu du. Ongi etorri Maite. Eskerrik asko. Mondragon Unibertsitateko irakaslea, aholkularitza lanetan zabiltzen eraldaketa digitalean, podcastistan bakigu 1000 gauzetan zabiltzala, beraz eskerrik asko tartetxo bat egiteagatik eta gaur gurera etortzagatik. Mila esker zuei gonbidapenagatik, musikari buruz hitz egin behar badugu, beti atera barra dago tartetxo bat hitz egiteko musikari buruz, beraz oso gustura. Beraz musika beti lagun. Bai, zalantzari gabe, txikitatik, hau da, kontatzen baizu nire lehenengo oparietako bat edo gogoan dudan lehenengo oparietako bat mikrofono bat izan zen. Eta nik etxean eukidet beti mikrofonoa, reverb bat, denetarik, amplifikadore bat, bizilagunek ez dakitzen pentsatuko dut, baina nik behintzat oso gustua. Bizilagunetzen eta hau izaten dira batzutan bateria txiki bat, eta paritzen denen bezala umeren bati da dablo kargatutako oparietako bat izaten da batzuetan. Guk nire etxean anaia eta biok, egiten genituen, lehiaketak, ia zeinek lortzen zituen puntu gehiago, eten ginen gurasoen gana, eta biok abesten, eta ia zeini puntuazioa, edo bion artean, baina bai. Oso, nigoatzen naiz hori txikitatik bazuten dorre horiek, aninoken logelan dorre handioitako bat, bipletinakin, diskoarekin doidena, eta piano bat, baita, orduan, musika beti lagun, bai. Beti lagun, eta ezin dezun lehiaketa horiekin, ez dakit bideojokutan ibilizalea zaren, baina SingStar eta horietako bat gogoratu deriatzu, baina hori aurretik. Aurretik, askoz ere aurretik, eta orain, nire plana izango itzateke beti, bromatan ibiltzen geha kontu honekin ez, gaizki abesten dut, ze pena, ze gustauko lintzen, ze pena, baina karaoke zale, enaiz inoiz gune, karaoke batea, baina gezurra dirudize, beti esaten dugu zen karaoke batea, eta orduan norbait topatzen direnean, jungo naiz karaoke batera. Agian, akaso elkarrekin jungo gaz, gaizki kantatzen du norbait barezu, gustatu nik dena ematen dut, esaten da noitakoa, dena ematen dut. Gora, itxen dezun horietakoa, bani ere bai, orduan. Erasmus garaien eta zagizte garaien, lagunekin tabernan lotxa gutxiko moten duela kanpoan zegoen. Hori da.
dena ematen ibilidan oitakoa naiz, eta orduan, bik gaitzi kantatzen duen bi elkartuko gara, eta... esan da dago dena, orduan, egingo dugu hitzordua, eta joango gara, pentsako deba nun da hon karakoaren bat, ez dauketik geik ere. Oida, bietuko dugu, seguro, Donostin, Bilbon, Ibitan igual gehiago, baina... Mira, hori zen dugula, guk saioa Tolosatik egiten dugu, eta han leheno behintzat, taberna baten karaokea beti zuten. Así que igual, errexena izango dagun baten gure laborategira gonbidatzea, eta gero taberna horretara jotea. Eta horrekin nahi gala, behin ikasleek gonbidatu ninduten afaltzera txoko batera, eta nola badakiten hori, beraiek prestatu zuten karaokea. Eta egon ginen, baino goizeko ordu txikik arte, abestu eta abestu. Oso ondo, orentxak ordatu nahi gainera, oso ondo pasatu genuen, bai, ikasleekin. Maite, zorionez, gu baino beto kantatzen duten lau abeslariek arrituzu gaur gurera, eta ondo deritzo bazu, lehenengoa entzungo dugu. Eta gero segituan kontatuko diguzu, zein den, kasu honetan David Bowie aukeratzearen arrazoia. She kneels before the grave, a brave son who gave his life to save a slogan that hovers between the headstone and her eyes, for they penetrate her grieving. You love a boy and girl, the talking you. Hor maite ari gara Some Love abestia entzuten. Aipatu da ez aurretik ez, hau dela zure abesti kutxunenetako bat. Bai, eta da disko osoa, Ziggy Stardust edo, bueno. Zergatik haian deskubritu nuelako 13-14 urte horiekin, oraindik dena deskubritzen ari zaren garaioetan, eta nuken kasetean, diska, denetarik, formatu guztietan, garaia haietako formatu guztietan. Eta bereziki, diskoaren, 5 Years abestiarekin hasten da, eta daukeolako sarrera bat oso potentea, eta gero dena segidan doa, historio oso bat bezalakoa da, edo garai hortan nik uste David Bowie edo inoiz irakurrita dauket, musikalen epika hori nahizula pixka bat eraman popera edo rockera edo, eta bueno, lan zoragarria batera zitzaido, eta bereziki Soul Love edo gustatzen zaita besti hori. Eta orduan, deskubritu nuen garaio haietan Ingalaterrara joan nintzen, ikastera ingelesa 13 urtekin, eta bueno, aurretik egongo zan, pentsatzen dut, baina nik orduan deskubritu nuen. Eta beti eramaten nuen erekin, eta orduan daukat hori, lotura hori, nik batzen naiz, familia batera joan nintzen, eta familia horretan abeslaria zan. Bueno, musika produktorea, abesten zuen baita, baina produktorea zan. Famili bat, bi ume txikikin, bakizu garai hartan joaten ginen, horrela ez da, ingelesa ikastera gero klaseak eta baina famili batean geunden. Eta orduan, astebukeretan da joaten ginen ezkontza ezberdinetara, ze baita produktora bat zuten, baina baita ezkontzetan eta horrelako montaje bat. Eta beak, ekoizten zuen Trevor Show delako baten lana. Eta nik neuken diska hori, eta ibili naiz betidanik bilatzen, toki guztietan, pre-internetekoa zan, internet aurrekoa, eta ez topatu baino, nik batzen naiz hori, diska hori eta abeslaria, juten ginelako, beha grabatzen ari zelako, diska hori, eta niretzat imaginatu, 14 urtekin eta bat. Hor sartzea estudio baten, estudio batean, zoragarri eta orduan beraiek oso musikazaleak ziren, eta niri oparitu zidaten, beak, maiteri, mitza, esaten zidaten, mitzari eta maitasunez eta eta dauket diskori sinatuta, ez dakik gehiago zer izango zen, eta bueno, eta han deskubritu nituen baita Muskalak, Evita, eta horrelakoak ez, Londresea jun, eta eraman gintuzten, ez? Nik gogoan dutan patioan goiko alde baten eola, eta iluntzean edo gaua partean, eta netzat dena zan, eta James Bonden pelikulaen musika, orduan pixkat lotzen dut garaiaiekin eta bizipen horiekin, ez? Eta nire ustez,
niretzat edo bizitzan bintzat oso ne ustez hito bat izan zen, olako jomuga, olako une importante bat niretzat, begiak zabaldu zizkidalako, gauza berriak ezagutu. No, azken finean, asok hartzen duzu, 13, 14, 15 urte garai hortako musika badelako modu batean, musika aktiboki entzuten hasten geren garaia, egia da, aurretikan gurasoak edo dena delako dira, gero 13, 14 aktibori ez da beti guztiz aktiboa izan daitekelako anai nagusiak edo aizpak edo arrebak egartzen dizun musika, baina bai dela aktiboki hartzen kontatzen zer dira zure gustoak eta eraldatzen juten da erabat, baina adin hori eta gainera esaten badezu hori Londres batera joatea garai horietan aldaketa izango zela, orain jutea ere aldaketa izugarrizkoa da, hemendik area eta aneotea eta batzuk da izugarria, onerako eta txarrerako batzutan, baina garai horretan area joatea eta halako familia edukitzen izan behar kriston esperientzia izan zela. Kristona, eta gero esate dizut, nik adidez, anaia eta biok beti biltzen ginen, alde batetik bestera, eta musikare oso antzekoa gustatzen zitzaigun, oso pop zaleak ginen, eta barrez, eta orduan, nik batzen ez, anaia gero, joaten zenean, instituton, bestela, bidai ezberdinetara, joaten ginen, kultura bidai hauietara, Greziara joaten zen, edo Italiara, edo Alemanian, eta nik batzen ez, garai hortan beha, ibiltzen zala, alde batetik bestea, olako bidaia kulturaldetan. Eta beti ekartzen zidean musika. Beti ekartzen zidean musika. Hangoa, bertakoa, edo gutxi gora bera gure gustukoa izan zitekena, baina nik hor ezagutzen Italiara, nik asko gustatzen zait, bai. Eta Italia asko gustatzen zaitit musika italiarra eta horrelako kontuak, ezta? Orduan, pixka bat alderdi horretatik nik uste dut, horregatik aukeratzen dut David Bowie eta, ez da gaina aitzaki gehiagirik behar David Bowie hautatzeko, ez? Bai, bere alantzun dugu bigarrena ez da, baina orain galdera zail bat egingo dizut. Esan dezu hori disko hau, osotasunen entzuteko disko bat badela, bauka bere xarma, bere magia, galdera zaila, zergatik justu abesti hau zure kutxunena, Show Love, eta ez beste dozein izan zitekelako akaso. Egi esateko ez da letra kontua, eta izan zitekeen, letrat zoragarria dauke, baina gehiago da sarrera, hasten danen abesti hori eta gero badoa pixkanak, ezakit dauken kadentzia, dauken musikalitatea, asko gustatzen zait, eta gero, Show Love, imaginatu, baina historioa disko osoarena niena ez oso identifikatuta sentitzen historioarekin, ze beste batzuetan izaten da gehiago gaia eta ikutzen zaitulako eta harrapatzen zaitu eta gero baina musika kontu hauetan da momentuaren baitan, esan nahi dut, nik kutxunak, nik musika asko entzun dut, orain ez hainbeste, baina gero eta gehiago berriz zain naiz berrartzen, baina iruditzen zait momentu bakoitzak eta ematen du topiko badala, baina alaxe da, momentuaren baitan kutxunagoa izan liteke bat ala beste. Eta gero daude, hortik kanpo, edozein unetan, edozein pertsonarekin, edozein tokitan entzun litezkenak, eta hoxe izango izateke horietako bat. Beran, segituen jakingo dugu ere, entzungo dugun bigarren abestia horietako baten, baina aukeratu duzun bigarren abestia Gary Mooren Still Got the Blues de, eta entzungo dugu eta jarraian kontatuko diguzu nondik norakoak. Used to be so easy to give my heart away, but I found out the hard way, there's a price you have to pay. I found out that love. Hortxe, ari gara entzuten Gary Mooren abestia, ari gara hor gitarra, blues, rock hori entzuten. Bakigu Gary Moore ere beste taldetan ibilitakoa dela, Thin Lizzy, Skid Row.
Zer daka Gary Mooren abesti honek gaur honera ekartzeko? Bueno, azteko ikusi ezu, ez? Ze motatako musika gustatzen zaidan. Naiz oso suabea, gustatzen zait, soul, soul asko gustatzen zait. Abeslari beltzak, neskak, emakumezkoak eta bat, bueno, Aretha Franklin eta horiek guztiak, asko, Roberta Flack, hola, musika hori asko gustatzen zait. Eta honek, pixkat hori da, ez dakit, dauke melodia eta bar, baina batez ere, badauke honekin lotura gehiago dauka, hasi nintzenean lanean, ez? Bueno, ja salto bat egiten dugu, eta nire lehenengo lana izan zen Euskadi Gaztean, esatari gisa. Bai, eta hor, historia oso luzea da, eta baina, antxe, bukau nuen lanean eta 3-4 orduz aritzen ginen musika ipintzen, zuzenean, azte bukaretan, nik batzen naiz arratsaldeko 7-tik 10 arte, igual bukatzen nula 10-etan, ordu berandu, eta lehenengo abestietakoa, ez dakite izango da justu lehenengoa, baino oso denbora gutxi izan unik ensaiatzeko, ez? Nola jartzen zan, ze beti ez da orain bezala. Hori dizut ere, jartzeko desberdina izango ez dela kontua, ez dela playlistak eta Spotifyko eta ez da betxaure, guk orduan gara jortan genduken gazta deitzen genion bat koloretan, eta kolore bati zegokion batazan estreinaldi bat, bestea zan, klasiko bat, bestea zan, ez dakizan, bakoitzak bere dinamika zeuken eta bere sanaia. Orduan guk orduaren baitan, minutuen baitan, erlojuaren gazta zan, eta orduan, altatu behar genuen, igual diskak ziren, viniloko diskak, eta diska horietatik bata ala bestea. Eta orduan hor bai genuken hor aukera txiki bat, hori ordu honetan egiten malin behar genuen, adibidez nik gustukoagoa neukelako estreinaldien artean ez dakizein, gero jartzen nuen hori atzean, eta orduan ja, urrengoa etortzen zenean, estreinaldietan beste bat hautatu behar zeuken, eta horrela rotazio horretan. Eta orduan, nik batzen naiz, Elton Johnen Sacrifice, edo garai hartan 80ean, sortu zenean Euskadi Gaztea, eta Sinead O'Connorren Nothing Compares to You, Maria Carey, garai hortan Vision of Love, nik uste bere diren diska izango zara. Harridura eman dit, Maria Carey, enekin hain nik uste lehenengo eta bomba bat izan zen gainera, bere abotsak, gero joan da beste toki batzuetara eta beste ibilbide bat egin du. Baina garai hortan esan instrumentu bat, ematen zuen, ez tarrian, instrumentu potente, orain ere bai. Gero guztatuko dira, guztatuko zaino bat dira, baina ahotxo nagala ez da bai ezin da, hori da. Eta Sam Brownen Stop oso ezagun ezan, eta nik batzera izoien artean, aukeratu behar genuen, eta gaur Gary Moore ekarri dut, mood horretan naholako, baina edo zein izan zitekeen. Bada oso garai horretako semea, hard rock edo blues rock edo dena Horrazkaten balada romantiko, gitarra sartuta, hori, justu hoxe. Eta gero batez ere, Euskadi Gaztearen sorrera horretan, aukera izan nuelako horregoteko, eta bizitzeko hori, eta nire lehen lana izan zen, eta orduan karrera edo leno garai bateko 5 urteko karrera horiek eta egiten genituenean, imaginatu, ibiltzetik gurasoen dirutik edo ikuntzen, pasatzen zeaia soldata bat, eta gainera Donostira etorri gauez, eta, neuken ja adin bat, baina esan nahi dut, baina bizipen ezberdinak ziren, ez, ordiziatik irten, eta pixka bat, beste kontu batzuetan, eta gero irratian denetarik pasatzen zitzaigun. Claro. Eta lehenengo lana izateko, eharra lan polita... oso polita. Lan guztik noski duinak dira, eta lan guztiak bere gauza hona, baina... Musika gustatzen. Irratian gaude gaur, eta ez izango dugu, horako aukera bat irratia eta musika jarri, eta ez guztiz nahi dezu musika, aukeraketa bat zenekala gaur, baina gero aukeraketa horren baitan, zuk erabakitu zenula zer jarri, eta zuk erabakitu zenun musika. Bai. Eta gero gaina, garai hartan denetarik egiten genuen, hau da, norbaitekin telefono hitz egin behar bagenu, telefonoa guk markatu, guk hitz egin, diska jarri, publizitate kuñak sartu,
hartu, eta gero, pasatzen ginen, ze hori Handia kalean geunden, Donostian, eta gero Euskadi Irratia zegoen beste pixu batean, eta guatzen naiz, joaten ginena, eta gure lanaren partere bazela, hartzea abeslari bat edo talde bat, eta haiei buruzko monografikoak egitea, eta orduan, eta pentsau, zuk klasean gero nik urte asko eman ditut irakaskuntzan eta orduan egin behar duzu klase emateko prestatu. Eta hemen prestatze lanak ziren, irakurtzea gauzak, musikari buruzko gauzak, imaginatu, plazera dan hori, bada lana ez, eta gozamena erabatekoa. Kuriosia de bezala, nik unibertsitatean nengoenean, irratia genekagun asignatura bat, Asier Leo zen gure irakaslea, eta intzigun ariketako bat izan zen, talde bat aukeratu taldeka, eta monografikoa egitea. Nire unizarteko lanetako bat izan zen, zuk egite zerituen hautako monografiko bat egitea. Pentsa, eta zeinena aukeratu zenuen? Enaiz gogoratzen, Coldplay edo Muse zen. Launak egin, ustez Coldplay genula, eta probatu genuen. Xerri usatu zaion, probatu genuen lana. Esan zidun gauza batzuk hobetzeko zeudela, baina probatu genuen, baina Coldplay buruz uste egin genuen. Guk ez genuen irakaslerik atzetik, zuzenean piztinara. Eta orduan hori negoatzen Bruce Springsteen eta horrelakoak hartzen ditula. Eta haien inguruan, dokumentatu, abesti bat ipini, bestea, eta oso politia izan zen. Ezakit, entzungo dugun hirugarren artistari buruzko monografikoa egin duzunzuk, zuk ez egin lasai, Euskal Herrian 50 aldiz egingo zirela, hartu dezulako gure totemetako bat, gure erraldoitako bat, Mikel Laboa, kasunetan Lili bat abestia entzungo dugu horretik. Lili bat hartu eta oztoz-ozto erantzi eta arek zu ere amets eta arek zu ere erantzi eta oztoz-ozto hartu Lili bat. Zer esan Mikel Laboari buruz, Lili bat abesteari buruz. Hori, nahi zuen doinu eta ritmoan, denetarik zaitek eta hori buruz. Nik uste eta honena izango ditzaketekela kasu honetan bakarrik abestia entzun eta inungo azalperik gabe esateko. Egia, ez du balio honek, baina egia da abestia entzun lasai eta egin ditekala. Hau da, abesti hori, Soul Love bezalako oitako bat, edozen unetan eta batez ere, bereziki triste edo pixka bat malenko niatxu zauden momentu horietarako, ez? Nik askotan ipintzen dut buklean, eta buklean entzuteko. Eta gaina, ez doaz gora, abesti batzu doaz, gora eta honek ez, honek dauke, poema motza, sakona, Sarri Onendiaren hitzak, eta gero zuk nahi dezunera eraman dezakezu, ez? Lili bat hartu eta hori nola, eta ostoak eta nola eranzten zoatzen, ez? Eta iruditzen zait, letra hori oso intimoa izateaz apartez, eranztea beti da oso intimoa, izan diteke fisikoa edo izan diteke bihotzeko eranzte hori, eta beak sugerentea iruditzen zait oso iradokitzailea, ez? Eta zuk eranzten dezu zerbait edo kentzen diozu zerbait ostoak, baina aldi berean horrek ere kentzen dizkizu zuri, ez? Eta nik uste den momentu bizitzan, topatzen dezunean norbaitzuk erantzten duzun horretan, izan diteke edozein esparrutan, ez? Bakarrik maitasuna eta barre, baizik norbait topatzen dezunean edo zerbait topatzen dezunean erantziala edo ostoak kenduala harrek ere zuri gauza bera egiten dizun alde berekotasun hori, nik uste dut momentu hori sublimea dela, eta ez daula askoz ere gehiago esateko. Eta gero, orduan, gauza bada, letra bat, poema bat irakurtzea,
eta bere osotasunean eta gogo eta egitea eta bar, baina gero horri laguntzen badiozu olako musikarekin, eta gero lauaren ahotsa, nik uste dut, nik guatzen naiz nola azkenekoz Leidorren Tolosan, eta ja, batzegoen ez da hor bere momenturiko nenean, baina nik dauket, gogoratzen dut, atzo izango balitz bezala, hain zoragarria, hain bea zaurgarri bezala ikusten zan eszenatokian, ematen zuen babestu egin behar zenuela, baino aldi berean, bea da babesten zintuena, ez da? Beak babesten zintuen, bere ahotsarekin, ze bakarrik hitz egiten astearekin, hitz egiten, hitz egin gutxi, gehiago bere, hori abesten hasten zenean, ez? Eta orduan da, esperientzia mistiko bat bezala izango genuke. Nik uste dut, Mikel bera, laua bera zela berezia, eta guretzat, opari bat, ez? Euskal musikarentzat, autorentzat, historiarentzat, literatura, dena ez, eta nik uste dut, bere, eta gero, jendeak ez dago hainbeste adostasun biltzen duen ez abeslaririk, ez pertsonarik, ez ezer ze batzu, eta nik uste beak jakintzuela, eta hori ere bada beste alderdi bat, nik uste dut interesgarria da aipatzekoa dena ez, berak ere, bere horretan, bere pertsonan, maitagarria, ezakit maitagarria pertsona bezala, esan nahi dut, beak ematen zuen irudi hori, hori, nik uste dut, bere inguruan biltzen zuela, ez adostasun hori. Eta gaur egun, adostasuna biltzea ezeren baitan oso zaila da. Gaur egun ezinezkoa da. Gaur egun oso zaila ezinezkoa da. Ezinezkoa da. Eta orduan hori ere, bere alde, ez? Hori da. Maite biak, oso gustora kombinatuko nun nire anekdota bat, edo tita joko dugu akatu dezugun laugarren abestira. Alicia izen This Girl is on Fire, abesti puxka bere, akatu duzun bestiroa bezala. Zer du abesti honek? Bueno, abesti honek... Zer du edo, zer ez du? Zer du edo, bueno, hasita izena, ez? This Girl is on Fire. Nere, zuzenean nere buruari ematen diot, ez, honetan, ez, nik uste oso importantea dela, beti eukitzea zerbait bizitzan, on fire jarriko zaituna, ez, pasio hori piztuko duena, ze bizitzak askotan eramaten zaitu pasio horren itzaltzera. Eta pixkanaka, nahi ez duzun bideetatik, eta orduan, horrelakoek edo gogorarazten dizute, beti behar dela grin hori, ez? Eta beti atera behar dela ez daun tokitik aurrera jarraitzeko, eta nire oso pertsona bera etortzen da noitakoa, ez? Berezkoa daukat, ez du naita egiten, baina berezkoa daukat, hori, oso apasionatuan naizela, eta egiten dituan gauzak gustatzen zaizkit, eta horrekin guztiarekin baino, hala ere, beti badaude momentu batzuk zeinetan jarri behar dituzun horrelako abestiak, ez? Eta hau, behin irakurri nuen, zela emakume, eguneroko emakume hoientzat, nahikoa, hoiei eskenitakoa, nahikoa lan badutenak egunerokoari aurre egite horrekin, ez da? Eta orduan, beti ez daula heroina bat izan beharrik, ez? Bizitzan, gauzak egunerokoak, normalak, arruntak, eta horrela. Nik horri egin nahi nion azken keinua, nik uste detelako bizitzan, denok ere, indar hori, barrutik daukagun indar hori, irteteko prestutasun hori euki behar dugula, ez da? Martxoak 8 ez den bezala, ez? Egunero da, martxoak 8? Egunero zalantzari gabe. Eta beti bili beharra daukagu, esparru ezberdinak konkistatzen, badakigulako zein dan egoera, oraindik ere, ez? Eta bueno, horretan saiatu beharra daukagu, eta horretan aurrera atzera inungo pausorik egin gabe, naiz eta oso zaila daukagun azken aldi honetan, ikusten da, politikoki ere, ikusten dira beste ahots batzuk,
eta hori ere, saiatu beharko genuke, hau bai, ahoz bateratasunez eta ikur politikoak eta beste kontu batzuk atzera utzita edo alde batera utzita, denok emakumeen alde eta gure eskubideen eta gure normaltasun horren, ez gehiago ez gutxiko, baizik normaltasun horren eta berdintasun horren batez ere horretan aurrera egiten, ez? Pixka bat horregatik aukeratu dut. Eta zalantzan egon naiz, sarreran entzun dugun imagin horrekin, ze gaur egun ez da, dena da borroka ez bizitza honetan, ez? Emakumeon egoera izan liteke edo izan liteke, oraintxe bertan bizitzen ari garen momentu hau, ez? Ukraina eta Errusiaren artekoa. Eta orduan, imagin pixka bat ere gehiago, letra horrek zurrupatuko bagintu pixka gehiago, eta bestuko bagenu ez, mundu libre batean, nik uste lehenengo pausa hori izango itzatekela horretara juteko, baino ez dakit. Maite, honi bai, ezin digula ezer gehiago gehituko digun bakarra izango da Alicia Keysen abestia entzutea, plazer handi bat izan da, eta mila esker gure gara etortzeagatik gaurkoan. Zuei gonbidateagatik eta nahi duzuenean. She's a flame, so bright she can burn your eyes. Better look the other way. You can try, but you'll never forget her name. She's on top of the world, hottest of the hottest girls. Say, oh, we got our feet on the ground and we're burning it down. Oh. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea.
Ez Galapan, ez da Trostan ere. Pegaso bailiran egan datoz gaurko elkarrizketa akustikoko gonbidatuak. Iker Martínez de Zuazok bere bakarkako ibilbideko lehen bilanak argitaratu zituen 2017an eta 2019an. Itzalen mundua eta lurralde berriak. Oraingoan baina, Zaldiarrenak ditu taldekide hegaldiak diskorako. Joseba Aramburu, Inigo Biain, Jim Irizar eta Inigo Ugarte. Gaur, Ikerrek soilik egingo du bigarren kafeko elkarrizketa, baina Zaldiarrenak prest ditugu laborategiko iskina batean akustikoari ekiteko prest. Ongi torri, Iker. Opa, eskerrik asko. Hortxe ikuioan zigortuta da, Zaldiarrenak, ez da? Eskina baten. Bai, iskinana ez da izan horrela erabiltago hitz bat, baizik eta benetan dazkagu gaur iskinatxoa, baina bueno, segitu elkartuko dira musika jotzeko ere bai. Iker, lehenengo galdera ia derrigorrezkoa da. Zure bakarkako ibilbideko hori, lehen bidizkoak hori bakarka, edo bueno, bakarka, bintzat izenarekin hola izan zen, Torengoan eman dezu urratxa hori Zaldiarrenak atzizkia eramateko diskoan. Ez dira ez ezagunak ez, zuzenekotan eta beti euki ezu jendea zurekin, baina zergatik eman dezu urratxa hori diskoan egiteko? Bueno, guia bigarren diska Lurralde Berriak urten zanean, ja, bueno, diska hortan, bai Jimik eta bai Josebak parte hartu ebein, bai baterian eta bajoan kasu hortan, eta hasi ginean, ja planteo ginean zuzenekoak emutia, ja Iker Martínez de Zaldiarrenak bihurtu ginean. Ja Bull, Inigo, bi Inigoak sartu zian, eta ja kontzertuak, Lurralde Berriako kontzertuak, ja Iker Martínez de Zaldiarrenak bezala emungen. Eta nik uste dut gustora, generalen gustora ibili ginela, danok batera, herririk herri, eta bueno, horri eltzeia, horri obaketia pentsau geben, eta diska prestaketia ja danon artean. Nire kantuak dira, baina bueno, danok batean lokalian sartu, eta danon artean arreglau, eta danon artean grabau, eta bueno, orduan logikoen asan ja diskoari be Iker Martínez eta Zaldiarrenak izena jartiaz. Be, justu hori galetan izunez, grabazioaren nondik norakoak gehiago jorratuko ditugu elkarriztaren bigarren zatian, baina nolabait aldatu da ere prozesu hori, ez esan dezu elkartu zinetela, abestiak zureak izan arren, elkartu zinetela lokalean elkarrekin egiteko, eta orduan ere prozesua bera pixka bat ezberdina izan zen. Bai, zen nire lehenengo bidizkak grabatu ala sortu zian diskak izan zian, o arreglau zian diskak lehenengo bateria eta bajo grabau, eta gero horren gainetik arregluak pentsaien fanitzan, gitarrekin, baina hau bai da disko bat, estudixora fanzala talde formatuan ensaiauta, talde formatuan abestiak hasieratik talde formatuan, eta talde berak jotakoak dira, eta talde moan fanginan, estudixora talde moan grabaitera abestiak ja prestatuta dukagunak. Prozesua nahiko diferentia izan da bai. Aurreko diskoan Lurralde Berriak zaldi bat agertzen zen azalean, abesti bat ere bat zegoen zaldi zuria uste ditzezala. Zergatik zaldiak, zer eragartzen zaitu zalditik? Ez dago oso klaru, ez da. Nik uste dut rock munduan bai dela animali bat asko agertu dela. Nik uste dut, supongo, Neil Jaunen eta Crazy Horsen irudi hori. Eta bai animali bat, uste dut dela elegantia, polita, askarra, indartzua, eta guztu goxakon gure musikia. Holako esatia bai, ez? Bai da irudi bat uste dut rock munduakin da rock country roi honekin ondo etorrena, eta bai guztakoa gure... Diskoak badaka osotasun bat, ez, musikaldetik, doinualdetik osotasun bat, baina gero ere kolorean iztasun bat dauka, ez, badaude, bazekite, azken portura arte baditu gitarra oso jarrokeroak, badaude oso abesti askoz lasaiagoak, justu ondoren entzuten den ahaltxua abesti adibidez. Nahita egindako zerbait izan da hori paleta zabal bati jotzea, edo ateratzen joan den zerbait? Bai, saiatu ginen. Taldiak badako soinu propio bat, gauzakileko era bat, eta
Eta horrek usteot, abesti desberdinak batu egin dauela, baina elegio gebenean jaikusi geben bauzela abesti desberdinak, eta saiatu ginen abesti desberdinak baita, bere bakoitzari bere arreglo desberdinak emuten pianoa dau, gero Fredi Pelaez daue baita, Fredi Pelaezek baita azkenean emute xau kolore batzuk, orduan saiaketan gara, talde soinu bat aukiten eta zerbait identifikabilia esaten, entzunalaz bat, pinemat jentiak identifikatzen Iker Martinez eta Saldiarrenak, baina gero elementu diferentiak egoten eta abesti bakoitza entzunaldixa entretenidua esaten, ez? Entzunalaz bat, abestiak aurrera joanalaz bat, elementu diferentiak agarketia eta ez esatia beti elementu berdinak eta beti gauza berdinak jolasten, ez? Zaiatu ginean, ez dakit, ze punturaino lortu du, baina alde hortatik posi gauz. Eta iruditzen zaizu hegaldiak badela disko bat, geroz eta gehiago entzun irabazten doan hori. Ez, askotan hau aipatzen da, disko entzun erraxak ez diren eta, baina hau lehenengotikan ondo sartzen da, erraxa hartzen da, baina bai zoazela, aipatu ezun Frediren pianoa, edo matiz desberdinak hartzen joatzua zela entzunala. Izaleke, nik beti okiot nire musikarekiko irudi bat, dala musika nahiko errezantzuteko, nahiko melodikoa, eta orduan nik usteot, nik zotauki sekula imagen hori nire musikarekiko dala musika bat, askontzun bidala, disfrutainen barneraketako, ez da Faith No More, ez. Baina bai, izaleke elementu diferentiak deskubritzeko aukera hori mutia, baina bai, beti aukiot nire irudixa musika erreza dela eta lehengo entzunaldixan sartzen den musikia dela. Nik baina komposaterako orduan hori asko kontutan egiten dut, lehengo impresio hori, niri fizikoki eta mentalki egin dozte lehengo impresio hori netako importantia, hasieratik emozionaitea niri. Supongo hori musikara traslada egin dela. Eta ze horrek aipatu duzu Fredi, baina ez da kolaborazio bakarra, diskoko lehenengo abestian Ana Rutiren ahotsa entzun dezakegu. Bai, jakeia proiektuan hasten gebitzen, eta kolore desberdin horrek bilaketan uste jeixat neska hotzak sartzea, usteot politia geraketan dela, eta usteot bakarri joango da bestixa proposa zala hortarako, eta konbidatu geben, eta usteot politia gatu dela. Horako kolaborazioak azkenen ez, bai Fredi, bai Anek, ematen dio aukera bat diskoari jantzteko ez beharra duelako, baizik eta gauza berriak emateko. Bai, ez da ekilibrio bat erreza, ez? Azkenean zukiliko zu deitu honi eta inalako Frankenstein bat, eta hori ez da oso guztoko. Zaiaketan gara gauzak pinemako denentia, abestiak soporta egin daban gauzak egiten eta gero proiektuak soporta egin daban gauzak egiten. Ez gero zinuna kontzertu bat emutera fan eta diskoan dauzen elementuan erdixak ez agertu, ez? Orduan, uste dute leku diferentia diala, zuzenekua eta diskoa, eta posibile da osa batzuk, elementu batzuk diferentiak esatia, baina gutxu gara bera okibi dau zentzu bat, ez? Zinozu disko batin erabatera, 8.000 musiko inbitauekin, eta gero zuzenekuan hori ezin defendiu, ez? Alde hortetik, uste dut nahiko ekilibra gatu dela. Keia aipatu duzu, Ane Zarauztarra da, baina Keiako beste kideak zu barne oinatiarrak zarete. Orain dela gutxi, orain dela aste batzuk 1000 modukoak eduki genituen gurekin. Eta aipatu genuen, ez? Oinatikoek dazkazuela oso prolifikoa zaretela azken aldian, Ramadain eta besteak ere badaude, haiekin itzen genuen ez zergatik izan zitekeen, ez duten kultura babestu egiten delako, kultura bultzatu egiten delako. Zuen kasuan gaina, Almeuna zigiluarekin atera dezue, tokerez banaiz, oinatiko zigilu bada, zuen artean egindako zigilu bat? Bai, printzipioz, Almeuna da oinatiko musikari batzuk gure artean lagunketako egitasmo bat,
eta gure artean zeio bat identifikatzeko zigilu bat, ez? Ez du asko desarrollo bez, baina, gutxi gora bera, gure inguruan gabetzen bai Zaldiarrenak, bai Sharon Stoner, inguru hortan Bizarro, inguru hortan gabetzen musikariok egin du lana, bata besteari lagundu, bata besteari informazioa pasau, eta gero osotasun bat emun, ez? Hori irudi bat emun eta zigilu bat, ez? Ez du asko desarrollo bez, egon ginen Durango gazokan, bestan bakarri geben, eta, azkenean da lana bez bat, biharra dakunean erabiltzen du, eta ez du asko erabiltzen, baina hortxe dago. Inigo, zakit, agian eskatu berko digu lehenengo abestia entzuteko, ez? Zuari zara hemen gidatzen eta zuk oraintxe nahi baduzu, nik uste momentu hori izan daitekela. Momentu hori izan daitekela. Lehenengo kantuaren bila abiatuko gara, Iker? Venga. Lehenengo kantuaren inguruan ere zerbait kontatu nahiko badiguzu, hauxe daukera, uste dut azken portura arte datorrela orain? Bai, azken portura arte. Azken portura arte, errepide abesti bat. Da, ez, aurrera fatiari buruzko abesti bat, gutxo gara bera. Errepide abesti hortan murgilduko gara, Iker Martinez eta Zaldi Errenakekin. Bigarren kafearen elkarrezketa akustikoetan Iker Martinez eta Zaldi Errenak azken portura arte, nahi duzuenean.
ez berriz egozko. Horrela bada ez zait ardura, zure akatsak eta hausturak ikusten egoten naiz gustora. Hortxe bagorko elkarrizketa akustiko ontako lehena, Iker Martinez dagoeneko gurean, eta entrevistarekin aurrera egiteko unea. Grabazioagatik galdetu behar dizugu, Iker, aurreratu du, Iñakik edo aipatu du, badagoela ez, bi estudioen artean, bereziki Garaten grabatuta, baina Potxokoren edo, Fredi Pelaezen lan ere hort artean badagoela, nola antolatu duzu lehenik eta behin, elkarlan hori edo ez dakite Fredi proiektuan nola murgildu duzuen edo? Ez da oso landua izan da aspektu hori. Guk talde moan bai landu gen diskua, eta diskua grabau eben Garaten, badanak batera joten, eta hango elementuekin, eta gero aurren nahasketa bat eraman geben Potxoko estudiora, eta gero, Fredekin lan egiteko eria oso kuriosoa da. Isa abestixa entzun barik, joteko kapaz da mutil hori, oso anekdota politiagako, entzuten dago eta behak ja dako gauzak buruan, eta instrumentu horrean dako, eta joten hasten da, eta momentu baten abestiakao barik, zanean, venga, grabo ingo, eta ez da bentzuen abestixa, eta gero joten ebien, grabiten ebien, eta burua jasatu ebien, da, ez dakit nortzea datorren. Joder, lakizu datorren, ez duzu entzun. Eta, baina bai, bere lanetxeko eria, nik uste dut, oso kuriosua, behak, izugarreko esperientzia dako, izugarrezko maila teknikoaz, baina gero bere instintuan konfiantza hori dako bai, eta bere lehengo tomantan, eta lehengo sentikin dagoena bolkaikian konfiantza hori dako, eta hola lan izan du, Lurralde Berriak hola lan izan geben, eta jo, izan oso momentu politiak dauz usteot Fredikin disko hontan, ez dako hainbeste protagonismo, disko hontan talde badao eta elementu asko dauz, orduan, zinuzu bestan 1000 elementu sartu, sartuta dauzen gauzak usteot oso politia dela, nik usteat horrela izaten da bestia, Fredin lana oso politia dela, eta... Hor pianistikoki bereziki protagonismoa ere badu. Bai, hor zaiatu ginen buako bat jareten jagura eta bai. Bestia guk talde bezala elementu gutxi jarri, eta hala behari buako bat jareten, solo bat itxeko keria bai, eta zendatzut, ginen lehenengo tomia zan, eta hoxe fantzan bai. Bada zerbait intuizio horietan, ez? Lehenengo abesti batekin ematen den lehen harreman hortan, ez dakit, Fredi bezalako musikari puxkat izan behar da, modu hortar hartu eta grabatzen hasteko. Baina orokorrean ez, estudian ere, lokalean ere batzutan gertatzen dira, ez? Kantuarekiko lehen hurbiltze horretan, ez dakit, amildegi ertzaren metafora hortan, ez dakit nora noan, baina banoan norabait eta oso goza ederrak gertatzen dira, ez? Batzutan hori harrapatzea ere, izaten da zuzenean grabatu nahi izatearen aposturren atzean dagoena, ez? Bai, gu gainera, gure lan egiteko eriak hortik asko dako, nik azkenean abestixa, agotza, letra eta gitarra pasaien notzain, eta askotan zaten geben, ez? Abestixa ikasi du danok, bakoitza bere instrumentuak gauz, eta zaten geben, jakin barik, bate izazela doian, berbain barik, bat 2 3 4 eta hasi joten. Eta berze
ze pasa egiten dan, ez? Eta, bai, izan da momentu magikoak, oneretako bentzat oso politiak dian momentuak bizi izan geben, abesti batzutan, hori da, ez da koinziditzen, baina abesti batzutan, da hasi eta zatia, ostras, bai, danok ulertu nola zeilekin abesti honekin, eta danok gauz hor, eta ia ondo zon egin dago, eta ia politia, eta hori sortzen ikustia, hola, de zero, da oso cosa politia, seguramente politiena, ba hori, asunto dan ontan ez. Berriz izango du. Esan dezakegu beraz, Potoko estudioetan teklistikoki landu dela disko hau, baina oinarria, Martxel Arkarazo eta Iñaki Zubiarekin andoainen Garate estudiotan. Eta ipatu duzun bezala batera grabatzeko apostua egin duzu, horre dauzken alde hon, eta zailtasunekin ere ez, hor badago apostu bat ez? Bai, nik uste dut, horren arrazoi asko dauz, baina niretako arrazoi importantiena esan, nik aukiot esperientziak estudioan, eta nik bian eben asan, obiak eben asan aldan esperientzia musikalena izatea. Ez izatea esperientzia matematiko bat, o esperientzia informatiko bat, oso asko aldaketan da segun zelan fokatzen duzun grabaketa, eta guk biak eben, prinsipioz, kantuari importantzia mutia, musikiari importantzia mutia, eta guk musikan zentraitia eta jotean zentraitia. Eta beste erabatea egin bozu, askotan da bat bakarri joten, ordenadora begira, beste danak begira, azterketa bat bihurtzen da, zaiaketa zara ala defensiba joten, zaiaketa zara minimoa joten ondo gelaketako, baina ez dakotzen dana muten, orduan gauzak asko, segun planteamentua zeinan egoera pertsonala batena grabekin da bienean asko aldaketan da, eta biak egin zen lauro bostoke juntauleku baten, eta bestia jotia, ez? Eta ez emutia importantziari, joa pitxma lehenago, berandua, o nota hau hemen bestia defendentzia eta bestia jotia guk, eta hori grabaitia, ez? Bost musikia joten, ez? Eta askotan tontokisa da, baina askotan hori astu jenda segun zera atara grabaitin dozun. Endoengo Garate estudioetan gertatu da, Iker Martinez aipatzen ari den fenomen hori, elkarren energia horrekin musika sortu eta hori, entzuten ari garen diskontan txertatzeko apostua. Iñaki Zubia eta Martxel Arkarazo grabatu esan da bezala, Iñaki Zubiak berak nahastua eta Jonan Ordorikak masterizatua Mamia estudioan. Diseinua, diskoarena, mentxe eskutan dugu eta eskertzen diegu Iker Martinez eta Zaldi Errenak tarrei, gurera ekarri izana. Zer horrek egin duzu, Iker, eta haze diseinu puskiago, juri zoratuta dago hasiratik itxi denetik. Ez dut askotan itxen, baina egisa da dela gauza bat, ja lurralde berriak hasilitzan nego itxen, eta itzalen munduen bai. Baina, ja zerbait ambizioso lurralde berriak itxen, eta da mundillo bat gustoko dakotela, igual garai batzutan denporia egiten dute bai, eta bai, pentsu izaten idea bat neukan, eta saiatu nintzen deserroi egiten, eta, politxo batu da posen hau. Errez baldin badut etzaitez erraxola. Iñaki gaipatu ditu, diskoan entzun daitezken sonido influenzien hainbat zertzela da. Zuek garbi zenuten noruntz nahi zenuten abiatu disko sortzerakoan zein sonidoa, rocka, country aipatu dituzu, baina bestelako elementu batzuk ere agertzen dira. Izan duzu garbi buruan, Martxel Iñaki, onuntz nahi dugu? Ez pentsau, oso... Nik uste dut, igual ezagutza bakulako gure artean, igual dakigulako más o menos, o igual dakixiako más o menos espero dute, baina ez dugu gogoraketan besta diskusio hondirik, en plan, gitarra honeko labioz nahitia, o
bueno, bateixe igual bai, baina bateixe bez. Nik uste dut gure soinua dela, eta dela pixka bat nahi barik urten dan, o intuitiboki urten dan zerbait, hombre, bai igual formatuak behak eruaten da, azkenen hiru gitarra daku, orduan, bai txendo berba, ez, baitu zuk igual gutxi ojo bat hemen, zu gehiago jo, zuk soloain, baina ez dago reflexio handirik diskuan, ez taldean, uste dut, barruan ezagutza bat eta gero, uste dut barruan dakun soinu badala, eta bai, ez dago inekin be nahiko natural zen dana fan, jo geben, grabo geben, eta bueno, detaileak, ez, kajian sonidua, o nahasketa, baina ez dago alako filosofa da, ez, hola joten du, hola grabau, eta hola nahaztu, eta hau gara. Diskoaren sonidua entzuten ari zareten hau, eta aipatzen ari garen hau, baino gaur hemen akustikoan bestelakoa, eta ze soinu ederra dakartena. Bueno, hor baldintzatu duzu pixka Jimmy Hot Rodekin, eta justu negoziatzen ibili da, crash bat hor platero bat jarri alizateko, atzera begiratzen zuen ikerrek, ez dakit, baino, lortu du hori egitea ere. Abeste bukaeratan ondo geraketan da. Abeste bukaeratan bakarrik. Haizu, bigarren kantu hori eskatuko dizugu, nila ikaragarrizko nahastearekin nabil, bakarrik joango da izango da, honen inguruan ere, zerbait kontatu nahi? Bueno, bakarrik joango da berriz asteiari buruz, eta goizari buruzko abesti bat, eta goiza zein ederrezaleken eta zein politxezaleken goiza ikuspuntu zabal batetik, ez. Azalpena hori eta kantua jarraian entzungo duguna. Iker Martínez gure gune akustikora, eta segituan izango dugu bigarren kantu hori. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, Iker Martínez eta Zaldierrenak bakarrik joango da. Sentitzen dut egun argitzean hazten delan Utzain hori argi berezi bat nire barruan sartzen da mila gauetako ondarra etxetatik aio baitan argi berri bat ez nazaitez altxatu oroaka irekitzazu leioak ez beldurtu erreza izango data era bakarrik joango da Nik ez nuen onaino heltzean ere espero
altxatu dute unero. Orain zaiatzen naiz garrantziak entzen, erdira heldu naiz baina ez zaitin horta. Ez nazaitez altxatu buruatan, irekitzazun lehioak. Ez beldurtu erreza izango data, bera bakarrik joango da. Joa. Eta hortxe bigarrena, azken txampan murgiluko gara, arratsaleko 6ak ere gertu ditugu eta oraindik sarraskiari aurre egin beharko dio Iker Martinezek dagoeneko jakin ere badak izar den sarraskia ondo asko, ze, bueno, hemen anarrotirekin izan zinenen bizi izan zenuen, ark egin zion aurre sarraskiari, gaur zuri dagokizu. Sarraskia. Bakizu gertatzen zaiten sarraskiakin? Zer? Ni beldurtzen naizela, eta ez gonbidatuak. Makumia. Dik badakit hemen beldurrez etortzen da nik ere badela, Abai? Ui, homo. Eski horrek gehiago beldurtzen hau. Vale. Sarraskia tartean, letrak azertzen ditugu, eta letren inguruko galderak egiten ditugu. Eta nik, letra zehatz bati baino, abestien ordenari buruz gelditu nahi dizut, zeniari nintzen entzuten eta disfrutatzen ari nintzen, ez, adibidez. Zure akatsak eta usturak ikusten egoten naiz gustora, burua utxik daukadanean ondoan agertzen bazara barruan, gorputz guztian zer lurrikara txiki bat sentitzen dut, eta neon pentsatzen jo, ze polita dena, nik nerera ekarri dut eta beraz pentsatu dut jo, ze romantikoa. Eta bapatean, urteak joan dira zuet zaudenetik. Eta indet, oiba, ze triste. Orduan, galdetu nahi nizuke, ea abestien ordena erabakitze asko kostatu zaizun, edo ez duen historia bat kontatzen, osea ez da dena elkarrekin historia bakar bat, historia asko dira? Abestian ordena bai danetako oso garantzitsua. Diska osotasunean, uste dut osotasunean dala esperientzia bat, orduan entzuten zabitzenean, bihot guztatxixat zentzu haukitea, eta normalean elementu diferentiak arketan fatia, eta zerbait interesantia esatia denpora danean, ez? Baina isa da, ez dutela hitzak kontutan hartzen, gehiago musikalki abesti estilua, abestiak dagoen elementuak, hitzak naskiatxua dago, isa da batzuk maitxasunari buruz dira, maitxasunan aspektu diferentiak, besta batzuk dira falta dien pertsonari buruz, ez dau hildo bat. Gero, abestiak entzuten eta letrak irakurtzen, badaude horrela errepikatzen diren kontzeptu batzuk, eta niri momentu baten iruditu zait, bidaia edo mugimendua behintzat badela, ze adibidez, etxera itzultzeko bidea sasiz bete da orain, goaz tunelean sartuak, duruko maldetan gora eta bera, badago hor, bueno, claro, gero gainera azala ikusi eta dena hegazkinak dira, badago hor, ez dakit, bidaiak inspiratzen zaitu edo mugimenduak behintzat? Bai, bada gai bat asko agerketan dana aurrera ikia, bai, lehun fatia, kontzeptu horrek danak niretako garrantzitsua dira, eta uste dut diseinuan hori saiatu ginen, ez? Saiatu nintzen, disko barruan dauen musika englobatzen dauen irudi bat
irudi bat ematen, eta isa da bai hori dela kontzeptu bat aurrera fatia eta leun fatia, ere kantutan askotan agerketan dan kontzeptua da bai. Eta azkena, horrela izaten da bestian, eroi bat ez naizela argi ikusten da orain, aipatzen da, eta ez alda hobea bestian, ez dut biktima izan nahi, ez da ere eroia, hor eroiaren kontzeptua errepikatzen duzue, beldurra ematen dizu, eroia zehala pentsatzeak? Eske nik uste dut oso eroi gutxi dauzela, o bentsat rol hori ez dela pertsona bat dako ona zirkustantziak eruaten daue jentiari eroi bat izatera, ala biktima bat izatera, baina ez dut uste inok aspira hobiako ebenik eroi bat izatera, ez da ona pertsona bat dako bat egon behar lasai bere lekuan, eta ez dako ez eroi bat izan beharrik, ez biktima bat izan beharrik. Zoragarri, gainditu duzu sarraskia. Eskerrik asko. Horen bai, azken minutuak dira arratsaldeko 6etarako, eta guk Iker Martinez eta Zaldiernak agurtu behar ditugu, baina noski agurtu horretik uste dut, bigarren kafearen entzuleak belarrian nahiko fresko eta txertatuta duen kantu bat joko digute, dantzatu nirekin izango da Iker, agurtzeko kantua, eta tira, honen inguruan ere azalpentsoa eskatuko dizugu. Dantzatu nirekin da juerga eta maitasuna batzen dauen abesti bat, eta kontestu hortan pasaiten danari buruz berbaiten dauen abesti bat. Iker Martinez badoa gure gune akustikora azken kantu hori eskaintzera, eta agurtu aurretik noski, Ikerri, Jimiri, bi Inigoi eta bidean geratu den Josebari ere, besarkada bat, mila esker, eta kakapila etorkizun honetan izango dugu elkarren berri. Gubagoaz, baina azken kantu honekin gozatu, dantzatu nirekin Iker Martinez eta Zaldierrenak. Zaitez nire zutan
Taldea aurkeztukot bateixan Jimirizar dau Jimi Bajuan Gurbiain Gitarran Inigo Garte Tani Iker Martínez Eskerrik asko Zaitez nire zutan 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 Erre zaitez nire zutan Keep calm and bigarren kafea.